Eta goazen ba behar bada zuen belarrientzat entzunagoak diren kantu batzuekin. Orai duela 21 urte Manoix Pagolak egin zuen kantu hau, iparraldeko gaitz bat aipatuaz, langabeziaren gorabera aipatuaz, era sentimental batera aipatzen zuen Manoixek gai hori, azken dantza deitzen den abesti honetan. Maitia zurekin nahi zintuzket ere manerekin baina gaurko xedia ezin daike Badakit nik ere bihar dela joaitia Begopena itzuliren naiz bai berriz euskal herrira Jarran nadila Begoa